Ekintza bakoitzak ondorioak ditu. Erabaki bakoitzak etorkizuna baldintzatzen du. Eta hartu duzuen honek asko baldintzatuko du etorkizuna. Zeuena eta gu guztiona. Esperientzia ahaztezina izango da alor askotan. Kultura berri batean murgilduko zaretelako. Lan eremu berri bat ezagutuko duzuelako. Ahaztuko ez duzuen esperientzia biziko duzuelako. Te ayuda mucho a crecer como persona, a crecer como profesional y de otra manera es que no imagino cómo podría haber sido mi vida ahora sin esa experiencia. Oso aberasgarri izan da eta oso eskertuta sentitzen naiz Global Traineeek horrelako oportunidadea eman izanagatik. Ya hasta leme, agur, ya nos veremos. Soy Lidia y estoy haciendo la Global Training en Copenhague. De viajar, conocer mucha gente, entonces sin duda apuntaros. Buah, beti gogoratuko naiz eta beti eskertuta egongo naiz. Zuek emandako aukera honengatik eskerrik asko. Ni esker. Thanks a million. Zaudeten tokian zaudetela, gure herriaren irudia zuen bitartez ikusiko dute. Beka bat baino askoz gehiago da hau. Joan eta etorriko bidaia da. Zuen eta Euskadiren etorkizunari bidea zabaltzeko atea.